Lainozko egun batez atera ginen portutik, Masta mila kolore dun bandera jarrita zutik. Ematek eta arroke jarraitu arren gaitutik, Donostia bordatzen aritu gara. Eze guztioi, iraia eta negara eta Lezketako ikastoelako ikasle batzuk gara, eta gaur bideo honetan erakutsiko duguna izango da Argantzuneko erronkako proban egin ditugu jokoak. Gure ezaugarriak dira ura irristaketa eta Trebiño. Ta ondo pasatzea! Zuentzat dira besti honen lerroak, kantu honen leloa. Zuentzat ere gure begirunea, sakada beroena. Kaixo guztioi, Asa ikastolako ikasleok erronkako froga batzuk prestatu dizkizugu. Froga horiek orientazioarekin, arte plastikoarekin eta arabarekin zerikusia dute. Espero dugu gustatzea. Gogoratu ekainaren 17an ospatuko dela Argantzunen Araba Euskarasa. Animatu erronkako parte hartzera! Bat, bi, hiru, lau! Kaixo, Laudi ikastolako DBH bigarren mailako ikasleak gara, eta hau da gure erronkarako proposamena. Disfrutatu! Urbiltzen zara esanez, gabadeik edeko gu,
ilegatzean, ura ontzi batera botako dugu eta oldutuko gara. Azkenik, bi ontziak beste kide batera pasatu eta berriro egin. Sartuko zarete gure proban parte hartzera, espero dugu ekainaren 17an Argantzunen elkar ikustea. Agur! Agur! Kaixo, bideo hau errokarako proba bat azaltzeko da. Proba hau, erritmoa lantzeko da. Lehenengo hirukote prestatu behar dira. Lehenengoan, Euskal Herriko abesti bat. Bigarrenean, kontinente bat. Eta hirugarrenean, zailtasun bat. Hirupotetatik papertzu bat eta gero, Euskal Herriko abestia minutu bat. Beste kontinentean, beste minutu bat. Eta hori dena tokatu zaizuen zailtasunarekin. Espero dugu gustatzea eta Apuntatu erronkara! Kaixo! Mesetik ikastolako ikasleak gara. Eta urte honetan Araba Euskarazeko erronkan egin beharko duzuen froga bat egin dugu. Espero dugu zuen gustokoa izatea. Guri egokitu zaizkigun 3 gaiak hauek dira. Argantzun, iluntasuna eta tirolina. 3 gai hauekin jolastuz talde bakoitzak lortu behar du ekintza egitea. Uste duzue gai izango zaretela froga hau gainditzeko? Itxaroten zaituztegu Ekainaren 17an Argantzunen!